Nahi andon egin naiz lehartiker elikagaien teknologiako prest espezializazioko arduraduna. Gure espezializazioko helburua landare zein animalia jatorriko lehengaietatik abiatuz balio erantziko produktuak garatzea da, beti ere jasangarritasuna eta osasungarritasunean oinarrituz. Espezializazio honetan diversifikazioan eragiten dugu. Produktuaren ideiatikan merkaturatzerainoko prozesuan laguntzen diegu bertako ekoizle txikieri. Produktu desberdinen garapena burutzeko, hainbat makinaria eta instalazio dauzkagu gure planta pilotuan. Goazen ikustera! Zentro teknologiko moduan, prest espezializazioan, ezagutza garatzeko bi ikerketa alerro dauzkagu martxan. Alde batetikan, proteina iturri berrien aplikazioa elikagai osasungarrien garapenean, eta beste alde batetikan, elikagaia zituen prozesuen inguruko ezagutza garatzen ari gara. Elikagai hartzituen ikerketa lerroi dagokionez, hartzidura prozesuen bitartez ekoizten direne hainbeste elikagai ari gara ikertzen, eta alde batetik segurtasunari dagozkion ikerketak ari gara egiten. Y por otro lado, estudiamos el efecto del proceso de fermentación sobre los compuestos bioactivos de dichos alimentos y a su vez el efecto sobre la salud mediante los estudios de digestión in vitro. La línea de investigación de nuevas fuentes de proteínas surge debido a la demanda tanto de la industria alimentaria como del consumidor. Uno de los objetivos de esta línea es el desarrollo de nuevos productos añadiendo nuevas fuentes de proteínas como por ejemplo insectos, microalgas o legumbres. Y por otro lado se estudia el efecto sobre el contenido en proteínas, aminoácidos o incluso péptidos bioactivos. Elikagaien kalitatea, segurtasuna eta osasuna lanildo estrategikoak dira prest espezializazioan garatzen ditugun produktuen segurtasuna eta kalitatea bermatzeko. Ikusi duzuen bezala, hainbat produktuentzako zuen bidelaguna gara ideiatik merkaturatzera arte.